Kaixo, gertuko gara arratsaldean. Bai, bostetan betiko lekuan. Ados, biloak. Betiko plana? Noski, zer bestela. Zerian jarriko dugu? Ba ez dakit. Zer, hementxe? Kaixo, inportatzen zaizuera jutea? Horrela ezin da. Aizu, inportatzen zaizuera jutea? Aluiarik emango diote harrean zuten dira. Eman! Lasai. Falta zana. Ez izuen zureta. Zintza? Nik zuretea. Eta ni zure ingerua. Eman gogon. Ez, hitz eginezko kontzen dira gauzak. Ez egin kasurik egin hori. Indarkeria ez da bidea. Zure narguzekin, fuerte, orain! Zein iruditzen zaizue bide egokiena, berriro galdetzea ala gogor jotzea. Bozketa egite izango da hoberena. Zuetako zenbat zaudete aingeroaren alde? Aber, altxa besoak ez ditutela ikusten. 2, 4... Oso ondo, altxa besoak. Aber... Bale. Eta zuetako zenbat zaudete deabruaren alde? Altxa besoak. Ta hemendik, aber... Oso ondo. Oso berdinduta dago. Eta irabazlea... Tori! Esan dizuegu kentzeko, baina ez diguzute kasurik egin. Lagunak, balorekin eman diate. Zer gertatzen da? Ba, esan dizuegula kentzeko, baina ez diguzute kasurik egin. Eta horregatik eman diozute baloiarekin? Ba, bai! Bueno, eta nire kontzintzak esan dira dako. Ba, ez zain normala iruditzen. Ba, niri ez da normala iruditzen horrelako plaza bat okupatzea pantailan jolasten iruditzen. Plaza denuna da. Horregatik, alde batean jarri zitezkete eta gu bestean. Gelditu gara lehenengo. Gelditu? Ez jozut ez da elkarri begiratzen.
Gatazkan hon! Bakezalaka. Zer gertatzen da hemen gatazka usaina dago? Ibratxara. Balerekin eman diate. Zergatik? Bakea da oinarria. Elkartasuna, laguntasuna... Askatasuna, maitasuna. Gure belarria gorritasuna. Zer? Gorria? Gorria ez, gorria da odola. Gerra, sua, mina. Maitasuna... Orduan den ikusten ditugu jolasteko. Ez didazue beste aukeran ikusten. Utzi lekua edo mugikorra portuko dizut. Lasai, ez da beharrezkoa. Bai, puskatu. Nahiko zenuke zuri baloia zulatzea? Ez daukateren mediorik pantalia hori puskatza da honena. Horrek egoera okertu egiten du. Zu bai zaudela okerra. Okerra ni baino zuzenagorik ez dago. Bueno, orduan, zer egin? Pantaliari gabeko jendeak etorkizun hobea txikitu mugikor hori. Ze bide iruditzen zaizue honena? Mugikorra puskatzea ala ez puskatzea? Bale, Bueno, bozketa itea izango da honena. Hemendik zuetako zenbat zaudete angeluaren arte? Eta hemendik zuetako zenbat zaudete angeluaren arte? Eta hemendik, Deabroaren alde, mugikorra puskatzea. Eta alde honetatik. Oso berdinduta dago. Eta irabazlea... Ez altzarete ba hor kalbitzen? Hau ez da baloien soliko itziko lekua. Guere golatzen ari gara. Ezin du sinetxi. Ez alduzte ulertzen guzti baino leku handiagoa behar dugula. Leku handiagoa zergaitik. Ai, ama... Zuen erua da. ez denuen. Nire mugikorra berria zen. Baina guk ez dugu... Lasai, dira. Gatazkan gabiltzalako gertatu ez genuke onaino iritsi behar. Orain bai ez udala baloi hori berriro ikusi nahi.
ibili gara gure espazio libre bila, baina espazioa ez da lekua soilik. Jarrera ere bada. Ba, ze jarrera. Baina beraiek beti izmandariarekin daude. Ez dute ulertzen hola jolasten kanpoan. Agian probatu gire dute. Hori, utzi mugikorrek eta gurekin jolatu. Nik aspaldik ez jolastu. Nik ere ez. Ai, abusan da bukatuko da. Bai, laguntasun zain pila badago. Torri, beroketa egiten hasiko gara. Ea nire funtzionatzen dute. Nireak ere. Zenbat borroka. Zenbat gatazka munduan. Borroka, borroka. Bakea. Bueno. Lasaitu gaitezen. Zuetako zenbat zarete deagrauek bezala, borroka zaleak. Eta ez ala hoberenak batean bizitzea? Bai. Igual pantailarik gabea agian, ez da? Hori bai. Bakean eta pozik ikustea. Ba, niri kaka bat iruditzen. Bueno, onartu dezagun. Ez alitzateke mundua leku hobea gerrarik ez balego? Noski baietz, zaindu gaitezen, zaindu itzagun mundukoak eta bizi gaitezen zoriontsu elkarrekin. Tutur.